Gogoan zaitut amanda, kale guztian fabrikara joaten berarekin elkartzera. Irrifarrea hundia, hile eurian, ezer ez importa berarekin egongo zinen, berarekin, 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 bera. 5 minutuetan, bizitza osoa 5 minutuetan, fabrikako deialdi, berriro lanera eta zu bide egiten, den argitzen duzu 5 minutu hauek, loreak bihurtzen zaituzte. Gogoan zaitut amanda, kale guztian fabrikara joaten berarekin elkartzera. Irrifarrea hundia, hile eurian, ezer ez importa berarekin egongo zinen, berarekin, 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 bera. Istripu bat izan zuen, zerrategian istripu bat izan zuen, 5 minutuetan hil zen istripuan, fabrikako deialdi, berriro lanera, langile asko ez ziren bueltatu, haien artean zure Manuel. Gogoan zaitut amanda, kale guztian fabrikara joaten